Kaixo launok eta ongi etorri txorienera. Patrizia Biteli eta Zigor Iturrita gara, eta hemen hasten da zuen sukaldaritzako programa gogokoena. Politxe, Bai, politxe, atora jatzo. Saietan egonaz, gaur goizien. Egixe izango da edo ez, zuen gogokoena izango da, hori ez dakigu. Horra aurrean badaude, Patri, horra aurrean badaude gogokoenetako bat izango. Izango da, bai. Edo hortik, Daviz, telebista jarri daude da, puendi etxeko gauzak itxera. Bueno, alatabe, hemen gauz zuek, zuendako prest. Bai. Eta zuei, errezetak erakusteko. Eta gaur ingo duguna da, klasiko handi bat. Gure etxean, gabonetan sekula faltatu ez dana, eta aurten, 10 litro ingo nituen. Bai, 5 familian dagoen behar izan dut, arrain sopa. Baina, zema familia katzuzuk baina. Lagunak. Eta lagunen dako itxen da zuen karruak? Bai, eskatu itxauztia. Arrain sopa ingo du, eta gaina, baina bakustean ikasi berdo da niken, kobratzen. Kobrau barik itxen da zu gainera? Esate, bai, eski ez dakit. Eta zema gaztagoz ez dakit, eta egia da bat danak arda botella batekin, urdai azpikoa, zerbait ekartzen dut. Ordainetan zerbait beti jasotzen dut, eta beraien eskerrona. Eta gainean nik uste dut, sukaldari hori gustatzen zaigula pilo bat, ez? Jatetxeetan lana gogorra da, baina esaten izutena, ze ona, lehengunean jangen duen, hau. Egia da, pobre hilko gara, baina bintzat zoriontzu, eta zuek etxean errezeta egiten baduzu ere, ikusiko zuen, zelan ingurukoak zoriontzu ingo dituzuen. Nola egingo dugu hau? Lehenengo egingo dugu arrain salda bat. Horretako erabiliko ditu arraiak eta barazki batzuk. Gero, beste lapiko batean, kipula, porrua eta zenario eta pipermina eta baratxuria erregosten jarriko ditugu. Behin erregozita daudenean, gamba batzuk botako ditugu. Pailarrarekin flanbeatu, gero tomate saltza pixka botako ditugu eta fumetarekin bustiko dugu. Horra botako ditugu, atara ditugun fumeteko arrain zati guztiak, utzi ordu erdi egosten, birrindu, iragazi eta horri botako dizkio gero txirla batzuk, otarrainzka batzuk zerbituta eta lehatz pusketa bat. Beste 5 minutu irakiten utzi, eta listo. Zemat arrain mota desberdin dauzor. Bai, ni normalien itxaskabra erabiltzen dut, gero beti gustatzen zait sapoan burua erabiltzea, hemen dago sapoaren burua, lehatza eskatzen ditutolan, gero hau, rei, ez dakit duzu. Hori hartzen dut, holan, merkexeoa direnak, egia da, itxaskabra sekuleza dela. Baina, rei hori arraina garesti xezaten da, Bueno, juten ez da momentu enpresio honian aurkitzea ditut, horre botatzea ditut. Oso ondo. Kontua da, hemengo sustantzi guztiak gero arrain sopara botako dudala. Nik hau, hemendik, ez dut erabiliko lehatza, ez dut erabiliko. Eta normalien kontuen aukibe bai, etxin itxen bozuolako arrain sopa bat, lehenengo oskailua zabaltzen zen normalien soia zarraindegira, eta igual erzozte duzu hori ez, itxasapua, eta normalien galdetzen dutzue. Gurosu burua da gurosu ezurrak, da jendeak esaten dugu bai edo ez. Zuek aukeran, baieskua esan, gero erabiltzen bozu ez, jende asko esaten dugu baieskua, eta gero oskailu zabaldu, arrain ezur pila bat, inoiz ez da behitzen arrain zaldia, ze igual ideia daukotzu, ingot, ez tozu inoiz itzen, horretarako ez eskatu. Baina, hau itxeko ideia baldin badukotzue, hori. Noixian behin, arraindegi xan, eskatu azurrak. Bai, eta egia da, errezeta honetan nik, eta esan izan dut, nik behin baino gehiatan erabili izan ditut horrelako pastillak, ez? Aragianak edo arraianak. Baina errezeta honetan nahi eta nahi ez salda hon behar dugu, eta nahi eta nahi ez arrain sopa badauka olako gorputzolan. Nik gustatzen zait, arrain sopa bari, arrain krema bat egiten dut. Eta hor bai gustatzen zait, hemengo aragi guztia eta gero hartu, eta hemen mamurtu, eta gero dana ondo birrindu. Nik oiasko laukitxorrak eta aragi laukitxorrak probauta dauzkat, eta, estien arren salda bat morukue, ematen daue holan, antzerakuak izango die, baina arraianak ez da probau, antzerakuak izango die. Hori ez da bain lortuta. Ez da bain lortua, eta egia esan, fumenta azkar bat eiteko, saltza berde bat eiteko, arzakek saltza berdia lehatzana egiten du, arrai salda gabe, urarekin egiten du. Bai? Bera da, urarekin inberdan teoriokoa. Nik beti erabili izan dut arrai salda bat, arrai salda on bat, nahi izan dut, baina, hortako, hemen dirua da, Ez da, hemen bakarrik ez ditu sartu sapo bat erabili duzuna bere burua eta lehatzan ezurdura, eta ez. Hemen itxaskabra sartu dugu, gero arraia sartu dugu, eta hemen kongrio itxasain gira izan ezkero, hori da, zoragarri ere. Ez dut aurkitu, orduan, zegoenakin moldatu nahi. Kontua da, eta hau behin baino behietan esan dugu, arrai salda bat ez da aragi salda bat. Aragi salda bat, 3, 4, 5, 6 orduz izan aldu irakiten, eta horrek sustantzi guztia atatzen dio. Honek,
ordu erditik baino gehiago ez da utzi behar irakiten. Arrai salda bat iten dugunean, 20-25 minutu, listo, iragazi eta bertako ura eta arraiak erabiliko ditu. Hemen beste kasula batean, oliba olio txorrota da bat, baratxuria botako dut, gero tipula, azenarioa, porrua, pipermin puntatxo bat ere bai, eta hau erregosten jarriko dugu. Eta bai, hemen ez da behar da ondo txikito. Kontutan izan da, gero birrindu ingo dugula, ez du merezi horre txiki mosten ibiltzea. Xerrata moztuko du, errexarrez. Eta zutani ez gara kostaldekuak. Kosta hurbil daukogu ordu erdirak, kotxez, baina berez... Zugoin gertu daukazu. Nikoin bai, baina berez esatez arrasteko. Bai. Baina, bueno, ni bai kostan bizinaz, baina berez kostaldekoa izen ez gara, eta arrain sopia beti izan da kostaldeko zehose, ez? Hombre, claro, arraina berai ez eukatelako. Hori da, itzen zabien, hori zehose askarra, proteinakin, zehose harina bebai, eta hori tradizional, ze zaiz pentsatzen? No, claro, esan da berez, egun baten, begiratu behar dut, seguru badagoela zerbait, arrain sopa bat errekako arrainekin. Amu arraia, eskailua, gero itxaski moduan erabiltzera, gu ganbak erabiliko ditugu, hemen nekorak erabili alditugu, bakantoa, askoz gozoa, zigalakin bikain geratuko zen, baina karramarruak, errekakoakin, errekako kangrejoakin inezkero. Egongo da igual errezetan bat, nik ez dut ezautzen, Nik ez dakit dagoen, baina egin ingo dut errezeta, froga hori ingo dut. Hartuko dut, amu arraiak erosi... Apuntau zerrenda hortara. Bai, egosiko ditut hemen amu arraiak, egin dugun berdina, baina hemen amu arraia, eta hemen botako dituguna errekako kangrejoak. Horrek erregosi, eta hori txarra ezin da egon, inoiz. Txarra ez da hongo, hori ziur nau. Probatu behar dugu. Dauko beste erronka bat. Ze ondo, ja errezeta bat idatzita daukat. Idatzitan digan ez pentsauta. Pentsauta, baina, bueno. Gero hori gero idatzen bida. Idaztia kasi errezena da, nahiz eta niri kostatzen, esaten nuen alengunean, teklak mugitu itzen zaizkidan, praktik hartu dozula. Bueno, errezeta honek dauka vitamina B12 asko, eta proteina asko. Vitamina B12 da, vitamina bat oso ona dala osasun psikologikoan dako, eta vegetarianuek eta veganuek ez daukela, edo ez daue hartzen, naturalki. Ze berez naturalki daukie aragisek eta arrainek. Orduan, eurek hartzen dabe suplemento moduan. Vitaminak. Guk, pastilletan. Hori da, pastilletan. Eta arrain sopa honek, arrainak vitamina B12 asko dauka, beraz, hemen arrain asko gabizen ez erabiltzen, behitu, badauka hori gure eguneko neurrixa, sopa baten. Hemen, ez dut esan, legunean etxean otarrezka jan genituen. Zuritu nituen, eta esan nuen, hauek txorienen erabiliko ditu, eta pakete bat izoztuta neukan, astu inzait, hauek ere, barrura. Nire emango dio. Hau da, azkenean, arrain sopa bat egiteko garaian, paiak eta arrozak eta itzein du hemen behin baina gehiagotan, ez? Eta horietan, garrantzitsuena da, salda on bat izatea. Arrain sopa batean ikusten dut, eguneko handi bat, salda on bat izatea da. Eta ez gara erotzen ibili behar ze. Ikusten ditu nik hortik arrain sopa batzuk, hau, ez da plater merke bat, baina ikusten dira batzuk, sartzen diotela ez dakiz eta jode, 80 euroko arrain sopak. Ez dauela merezez azkenean arrain umiekin da xumiekin bebai, leika arrain sopa bat, ona. Nik lehenko gunean ikusi nagoen, hori, oin bota dozula otara izken azalak eta buruak eta lehenko gunean ikusi txoriene. Eta gero txorienen hostien egoten da programatolan mutil batena, Joseba Arginanona. Eta Arginano bere programin esaten zauen, zuk ikusten bozu sukaldari baten saborra, etxien, eta utzik dau, hori ona da. Eta zaborra egoten bada, hori ez, gainezka, hori txarra da, ze hori gore da bezatea, sukaldarixak etirua daukela. Bestela, hau dana gorde itxen dozu, eta azurrak gorde, honek azalak gorde, horak, barazkixan puntatxuak eta gorde zozetarako bebai. Eta hori da, grasixan izostan, ze egisa da. Bai, erabilin behar da. Dena erabil, eta ia gehiena, daude gauzatzuk agian, bateon batek esango da, zelako kutria, igual, hau zaiz bikotiekin jaten hola dotalexek da, bota biharrian, gorde itxosula, da esango zau, ke kutre, tio. Ez da kutria. Baina horrek ematen dion, salda bat ematen dion saporia, hori ez da ordaintzerik. Bueno, azenario bat, porruak berez bat zan, errezetan bat jarri zuet, baina, hauek etxekuak oraindik, xamorra daude, bi ekarri ditut, eta hauek ere bai, xerratan moztuko ditut. Eta barrura dana, eta erregosten, poliki. Kolesterol maila altua baldin badukozu, hau ondo etorriko jatzu geisteko,
eta dauka, koipe gutxi eta kaloria oso gutxi bebaiz azkenean sopa da. Eta azkenean ura dauka, hidratatuko zaitxu, baina hori ez zaitxu beteko. Zuk entzun zinuen gero kuadriakoek eta deitxu zotzuen ona zauen esateko? Bai, esterreke, WhatsApp abialdu zidan. Bai, berdina. Nik arrain sopa beti urtero berdina egiten dut, Eta... Zuk ogixa ez dut ikusten osagaien barroa, ez? Hori izan behar, oin gaina horra ni joan, pixkat, nik berez, sopakua, baina nik behin baina horietan esan dut. Arrain sopiakin oso tipikua da, erabiltzea, sopakua, arroza. Pistola ogia ditzen dago. Bai, arroza, bai. Baina ni... Arroza? Bai, arroza, eskukada bat, eta arroz hori egosten da hori, gero birrintzen dut, arroza korputza ematen dio. Ni irin saldean ez. Ni hontan, hemen daukat irinako jarakada bat, hemen pare bat daude erolan, botatzen diot, ondo nasi, eta horrek egiten duena dena batzea eta gorputz pixka bat emango dira. Orduan, nik horrela ikasi nuenez, saiatu naiz arrozakin da, ondo ateatzen da, baina, ez dakit, sukaldaria bagara pixkat, hortan niko trekelak, oitzen gara gauza modu baten eitera, eta erakusten dizuten beste modua, espada oso euneko zure gustokoa, zatezu, bai, tingo da, ez dozu itzen. Eta, pom, irina, berri. Bai, da, ja, beti boruan itzen dozu. Bai, nik irinakin ez dozakulain. Bai, eta sopakuakin, gehiemat, ez dakidalako ondo neurtzen. Hombre, sopakuak, izenak berak esaten dago, zetako da ona? Soparako. Sopakoa. Bai, izena berea hori dauka. Baina, baratxuri sopa dago, beraka sopa egiten doanean, bai, neurria ondo hartzen dudanez, sopakoa erabiltzen dut, bai, hor neita nahi ez. Hemen, ez diot neurria eta batzutan erabilio izan duenean finegia geratu zai. Gero, lodiegia oso, eta urra bota behar gehiago, eta orduan sustantzia galdu zuen. Eta irinakin normalen beti ondo geratzen jatenez, azkenean, hola, eta aurrera. Hemen, dagoeneko irakiten hasi behar zaigu, komeniz da zaigu, lehenengo aparra hau bitza ataratzen duena, hori kendu ingo diogu, Eta zuek, etxin ze pentsatzen duzue, proteina gehiago daukala arrainak edo aragisak? Idatze usue e-mail bat, txorien abildua eitb.eusera, eta, horrekin edo beste zalantzan batekin, eta irakurrikotzu dugu. Zuk, Zigor, ze uste oso? Ze pentsetan dozu? Bia bardin. Ez, bixa bardin ez. Honik, arrain urdinakin sartzen ez, egisa da, igual geixenok pentsatzen dozu, proteinan pentsatzen dozunean, etorten jatzu burura, holan, txuleta... on bat, holan... Aragia gorria. Bai, aragi gorrixa batez bez. Eta aragi gorrixak, adioz, txuletak 1 gramoko dauzka 16,6 gramo proteina. Bai. Eta arrain urdinak askoz begeixo dauka. Bai, Isokinak, bauz 3 arrai bereziki, diela isokinak, antxoak eta sardinak, daukala txuletak baino proteina askoz begeixau. Sardinak 18. Orduan hori irudi hori ez, lehen gari batean gainean esaten zen, aizkolariak eta harri jasotzaileei da ematen zitzaiela, eta hori tokien baten egin izan dute, hartu txuleta, 3 txuleta, bat azpian, beste bat erdian, da beste bat gainean. 3 batan bat zen gainean da, hori jan? Bai, 3 batan gainean, txon. Hori parrillan jarri, buelta eman, eta gero erdikoa bakarri jan. Bai, zera, da bestiek ze. Besteak, ez, baina... Kirolarien dako hori ematen zutela, ze horrek zurgatzen omen zituela beste txuleten sustantzia eta hori. Eta hori egin izan da, hori benetan ez. Baina hori gezurra da. Osa, ez dala itxe, baina hori txurgatzen dauela, egoikua eta bekoa. Samurra hoa, geratzen dela, sapore gehiagokin da. Eta hori egin zan gare batean. A ber, gaur egun, gauza dauden moduan. Gaur egun, gauza dauden moduan da. Presio daukat txuleta. Inflazioakin eta... Jugueten basa zagardotek egira gontxe denboraldi izan dauzela. Eta zaten betazu, eizu 3 txuleta... Zagardotek olatu ingo dizute. Berai posik, esango dute, bai, nola ez dizute ingo. Paetzen bai txuzu 3, bai. Hombre, ez pagatuta. Pentsatzen dut. Sardinak, 18 gramo. Isokinak, 20 gramo, eta antxoak 21 gramo. Kasu danatan, arraina irabazle. Txuletarekiko. Orduan, bakizue, kirolariak eta horri biltzen zatenak, lehenkoan arrautzakin genituela eta hori. Arrautzak beti fama txarra izan dute,
proteina pila daukate. Bai. Koipe, pixka bai, gantza badaukate. Baina hor, bueno, zenbat ibiltzen dira horre kulturistak eta zuringoa bakarrik jaten. Bai. Zuek sardinak, izokina eta antxoen artean, zein da geixen gustatzen gatzuna, eta zein da gutxien gustatzen gatzuna. Dana gustatu, asko. Bai. Gure etxean... Aukiko zuelan bateon bat geixau jaten dozula. Antxoak maite ditut asko. Baina sardinak, erreak maite ditut asko, eta latan pila bat ere bai. Osa, gure seme eta holan kapritxoa nahi duetan zerbait esatea, nik igual antxoa. Eta tortilla bat, frantzesa, antxoana, hori da munduko gutizi handienetako bat. Hartu, sartaian olio pixkatekinen, baratxuriakin, bi buelta tata, kendu gero atara aragia, eta arrautzan sartu. Eta hori tortillan jatea, hori da manjar du dieu. Dauen gauzarik onena, baina nik antxoak niretako 3. postuan. Bai, Hora nola izango zen zure errankina? Sardinak barkatu. Niretako izango ziren, lehenena antxoak, bigarrena izokina, eta 3. sardinak. Nik izokina 3. Bai? Bestean nahi ditut. Nik ez. Ni oso. Antxoak eta sardinak isa berdina pentsatzen gat, eta orduan aukeran naixaut antxoak. Gaina antxoak gero horrek potokuak, freskuak ez, potuan datozenak, horrek ondutakuak, zarako goxuak. Eta izokina bebai, asko jaten dutelako. Antxoak oliotan, zoragarriak, sardinilla latak, nik gure seme alabai, gaina esaten dit nik. Lur, zene duzue, meriendatzeko, sardinak. Bai. Latan, jaten, eta gaina, beste ume batzuei ero, sardinan zapori eta gustatzen, patea egiten duzu eta asko gustatzen zen. Baina, ezurda guzti jan behar dala hori, esaten dut, ezurra janitzen da, bai. Segitxuan jentzen da, baina ezurra. Baina janitzen da, ezurra. Nik ez da jaten, baina... Omega 3 pila bat dauka horre bat patrea. Hori pila bat komentau zen, ze hau rokan haien jatetxe horretan, zelerdekan rokan, zerbitzatzen zabien sardinan azurrak frijitxuta. Eta jendeak esan dezen, ordainu biot, 250 euro olako dastatzen menu bat, eta hemen goztie sardinan azurrak frijitxuta. Patri, hori baino... askotan, bueno, horren barruan dauen ideia eta hori kontzeptua eta ez dakize. Baina berez... Baina ezurrak nik uste dut hori dena jan izan dituguna, sardinillak osori jan izan ditugu, batzuei, ezurrak kendu iten dut. Baina gehiago izan zen, Martin Berazeteik, honena barbarinak, salmonetian, eskatak frijituta eskaintzi zituen. Eskatak, eta geratzen dira kurruzkari. Eta bitxia da, esaten zuen, bada bitxi. Osa, eskatak hemen eta jan. Eta hori, norbait seguruenik izango zala egun baten, barbarina fregitu zituen, eskatak kendu gabe, ikusi zuen gaina holan altzatu iten dira, eta holan kurruzkari geratu zuen, probatu zuen, eta zuen. Hau goxua da. Eta ez, hori izango zen seguru hori, utz batetik, utz... Baita, soberakin... Sortutako zerbait. Baita, soberakinekin eta asko, azkenean jatetxe horrek hain garezixak diebe bai, eta jasangarrixak izeteko, ez da, ebe botatzen da, dana aprobetsatzen da bizta. Dana. Bueno, guk hori godu behitu, buru hauek lehen hor batzu bota ditut. Beste hauek, nik hemen gambak osori botatzen ditut, gero lasai, birrindu ingo dugu, ondo birrinduko dugu, eta ero irazi ingo dugu, orduan hemengo ezurtxoetatik ere zer ez du jango, eta ingo dituana da, hemengo asal hauek ere, otarrizkenak, hor botako ditut. Hauek gero sopa inda da gero hor esaten da, izango zian, sakramentuak. Txoixo, babarrunei odolkiak eta botatzen zain moden, txirla horiekin eta lehatz puska honekin, sakramentuak. Hau, ona, bitu batoz, venga, hor geratzen da. Azkenean, sustantzi gehiago izango. Hori da. Eta esan dagoa hemen, edozein itxaski. Egia esan, nekorakin oso ondo geratzen dala. Baina, bueno, ez zeuden nekorak eta gambakin, gamba txiki hauekin ere niri gustatzen zait. Zigalak baldin badituzu, hobe. Gero ez eta hobeto. Bai. Hemen honi, oin. Ingo dugu pixkat. Zigalak gero, zigalen oskola gogorra da, gero hori birrintzeko eta, bai. Birrintzen da. Nik hemen, hartu eta txikizioak eta kron, kriston zahatatzen dau, mea txikitzen dau. Txiskero bat atara behar diazu. Txiskero, osea. Zerako hitza hori? Zelan, txiskero ondo. Hori da, makarra bat. Txiskeroa? Txiskero bat.
Txiskero eta piti bat. Hori da, apur bat, apura zatarra, ez? Ez, txiskeroa ez da, ez dut erabiltzen nik olako gauzari. Nik besta. Bueno, pixka flambeatu, utziko dugu patxarra. Hemen, erretzen. Kontuz betiliekin, Eta gero, irina botako diot, pixkat, koiarakada bat ero gutxi gora bera, tomate saltza, eta, honek jada amazki, 10 minutu ero gehiago. Beste, bost minutu, utziko dugu hemen pixkat dana erregozten, eta bustingo dugu, honi. Eta hemen dago sustantzi guztia. Eta gogoratu, hemengo haragiak eta hemen sartzen ditugun hemen sartu, lehatze bustan bat baukazu, lehatzakin, baina lehatz hori gero berreskuratu. Eta haragi hori gero ona sartu. Orduan, begira zenbat fundamentu dagoen hor, hau gero birrintzen dugunean, benetan krema geratuko dela, eta nik egiten duana hori, lodi-lodia egiten dut, lodia hori, sustantzia askokin, eta ero, likidoakin lusatzen dut, eta horrela, 4, 5, 6 familientzako, baina sustantzikin, ez dute, urtsu ez dut uste. Gero etxetik ez talako antzematen, baina hemen usaintzen dau, eta patxarra, zerako ondo. Nik uste dut, batzuk esaten, ni patxarrik ez daukat etxean, egin aldezak eta whiskiarekin. Ardo zurixakin be bai, ez? Bai, baina... Ez? Ni patxarra, bai, honetako patxarra. Eta, ostra, bakizu, arrain sopa gozatzen gona ben, ez? Hemen, azkenean tontoka, 50 euro badoaz. Aurten gabonetan bako ze beroak inzituen, ez? Zer? Gabonetan ze bero. Suman gamotzen zeusen, 30 Bai, 30 goizian, buelta demoten, eta aurkitu nintzen mertxekin. Eta mertxek, zigor, atzoin noen arrain sopa bat. Buah, di kategoria. Baina oskaiuan ezitzaidan sartzen hainbeste janarekin, eta kanpoan utzi nuen. Ez zait izorratuko, esan nuen, akabo mertxe. Hori, bai zer, ez dakiz zer, ez dakiz zer, eta urrengo nian dituzian, da zigor. Bitza botazean, bla, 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 bla. Bero hauekin, nik, behitu, naiz eta hotzeei, beti oskaiuan sartzen dut, ia segituan. Usten du pixate beltzen, eta oskaiura. Eta kontu zibili, ze, aurtengo, urte berri eguna eta hori izan zen, erotzekoa. Eta egin zituen bero horiekin, dana, fermentatu ez, urrengo. Ni Parisen egon nintzen, abendutik, 17tik 20. Eta... 17tik 19. Eta -5 gradu insostan. -5 ezauen olako, ez dakit. Olako eguraldi oso txara, berez normalian neguan egoten die 10-12 gradu hotza itxen da, baina ez hain beste. Eta, izen zan gauza bat berez isa, -5 gradu, eta nik uste dut, arrain sopa, hor balkoin utzitza, -5 gradutara. Hori bai. Hori bai, hor eskatzue, aparrik atarako, ze hori da, oskaiun baino hotz gehixau. Bai. Frigorifikun baino. Hemen txorienen inoiz etorri izan gara, hotza egiten zuenen hotz-hotza, ze hau ostu egiten da, oskailua ireki eta bero gehiago oskailu barruan hemen baino, Bueno, holako jende askontzako egiten danean horrelako inmenduak eta egin behar dira, eta hartu, eta askontako holan, tak, eta oin, saldarekin bustingo du. Utziko du hemen irakiten, eta hemendik atarako ditugu itxaskabraren eta haragia, gero beste arrainen da haragi guztiak, atera aldan haragi guztia, eta horra botako dugu. Utziko dugu ordu erdiz irakiten eta ero gatoz birrintzera. Zeinu. Ode arrai, zopa. Ode itxaso. Hemen daude, mamurtu ditugu, hemengo ezur guzti hauek, eta hemen dago ataragun haragia. Hau, ere, hori lana da, barrure. Itxaskabrana bat ez behu, itxaskabra zabaltzia da eska guztan den zabez. Merezi da. Ikusi guzu, emaitzak gero merezi da. Eta oin, hori da ontsa esaten ginen zaratia. Baina gero, olako... Bai, nik, bai esaten izu dela, fina ez erabili. Nahiago eta txinoa esaten dana, eta hemen pusketa, ez da, oso fina da horti pasatean. Baina iragazki finetik ez pasa, Orduan, hemen ondo birrindu, eta gero izan da, ona bota, irakiten jarri, eta hemen daukat lebatza txikituta, otarrenska txikituta,
txirlak hor uretan gatzarekin, are pixkatero baldin badukate botatzen, eta listo. Gero, batzuk arrautza egozia botatzen dute. Ni nahi zoz arrautza. Bai, arrautza egozia zatituta. Arrain sopari bai niko klasikoa da. Nik legatzak eta otarrain xat. Eta badau jendiak, holan, jaten dauenak, hau, arrai sopa, holan, koiaraka daka edo... Katilluan, bai? Bai, katilluan. Niri beti gustatzen jat, hori, arrain pixka bat ausakitzia, da koiarakin jatia, baina... Zeo zeukitzia. Gure zu laguntzia? Lengo berdina. Vale. Bakarrik, azkenean, esate dizutu, etxean, ohituta nago bakarrik lan eitera beti, eta holako gauzak, hartu... Oitxu da zauz. Bueno, tokatzen dana. Baina gustora, Bai. Izango da igual, adinakin ez da, maniak hartzen ditugula, eta igual beste, ez dugula nahi. Adinan gauza izango da. Adinan gauzia, gaztiak olakoak gara, ez da gizu, gaztiak izatea hori dauka. Eta bakitzue norek jaten dagoen arrainan olixua asko? Olixua, Olixua, no. Txakurrek. Bai? Bai, txakur janak eta igurtzen die, saltzen dago olako esprai batzuk dendatan, animalixen gauzak eta saltze dituzten dendatan, olako esprai batzuk aukitzen daue arrain olixua. Eta hori botatzen dabe, txakur janan gainean, txakurrak jateko, ze horrek dauka, omega 3 pila bat, eta hori elikagai pila bat animalixen dako ona dina, euren estietako eta euren bizitzako. Omega 3 guretzako ere osona, guretzako bai. Eta burmuinan dako, guri, aurrei bebai esan zion, batek lagun bate holan nutrizionalista da, eta esan zion, umei omega 3 berdin da, jakiarekin ere sartu aldugula. Botatzea, ematea, ez da ohitura txarra, Eta gu, etxean izokina jaten dugunez, izokina sardinak eta jaten dituzte. Ezkenean arrain urdinak, ez? Bai, hori da. Eta omega 3 pila bat daukat. Orduan, gure alde hortatik, gure etxego umeak, nik uste dut omega 3 alde, ondo daudela. Ondo da bitzela. Apur bat, basurde eta holan astupotroak izatea da, genetika aitan semea dilako. Maialen nahiko fina da, nirekin konparatu da. Azkenean sopa honek, ui ama, ontsa gure zu laguntzia? Ez. Galdetu beti inbida. Lortu dut, Ez, jak. Ondo sabiz. Sopa hau izango zen osasuntxua omega 3 pila badauka eta goxua. Dala. Batez ere gozoa. Eta sopak egura bada, ez dakit, hau ez duzu imaginatzen, nola da zu... Honek harima berotzen datzuta. Bai, baina udan hor juten zen herri hori hor beralde hortan. Salobreinan. Salobreinan hau udanan 32 gradukin kanpoan. Horako gazpatxo bat hobeto sartuko zen, ez? Niramak beti, Denisei harritzen jako, Denisek udan entxaladak eta gazpatxo jaten dago egunero. Baina nire txien itxen die lentejak, listak eta holan, gizatuak eta itxen die udan, naiz eta bero izan... Guk, eltsekarixa hastean 3 aldiz ero etxean jaten dugu beti. Bai, eta ni batera ziginean bizitzen, esaten zuztan. Igual, dilista batzuk ustaia da, nik, eta ze? Eta ezintuzu ustaia, holan, da bera, igual, dilistak baina entxaladan. Baina holan, koiari jateko da, nik arrai sopa hau. Hombre, igual, holan, egun bat oso bero egoten bada, igual ez. Baina egun normal batu da, jango nago, Arrain sopa, eta hori baitu, lehenunen, jatetxetara eta jendea oin hasi da, lehen arrain sopa etxean jaten genuen. Baina jendea hasi da jatetxetara joaten danean, arrain sopa eskatzera. Zeratik, etxean ez du egiten. Hori da. Etxean ja, inok ez du prestatzen. Da gauza bat olan apurat berezi xaua, eta esaten duzu, joeten azenien horra, hor eskatzen. Bai, nik baitu, gomendatzen zuet, ekusi zuzue, zaila egiten ez da, lan pixka bat badauka, hori mamurtu inbarra eta. Baina guk etxean egiten dugunean, egiten duzu olako eltzekari bat, eta hemen, nik uste dut hau, gero, taperretan jarri, eta isoz gailu gorde. Hori bai, askar ostu. Oso garrantzitsua da, askar ostutzea, Hori nahi eta nahi ez. Oin hemen, apar pixka botako digu, hori ere kendu ingo diogu, eta, txirlak eta, sartuko izio hemen, hauekin behar dute, irekin aldi bakarrik eman behar dute hemen, segituan kozinatzen dira. Susto txikitxo bat. Bai, egosi, egosi bai. Hau ez da marmitakoa moduan, baina ez da marmitakoa bakizu ataratzen dugula nik iten duela sartu eta itzaldu iten duzua. Ez, kasu hontan, honek irakin behar du, 3 minutu bai gutxienez, eta arrain sopa bada gauza horietakoak urrengo egunean ona dagoela, baina ez da azte bete itxegin behar, 3-4 egunetan jantzazue.
Ez da gehiegi itxoin behar. Arraina daukan dana, gero usainakin, nik uste dut usaina dela seinale honena. Bai, hombre. Eta arrain sopa batein, eta hurrengo gunean holan, holako pizza holan, eta blup badao, ez jan. Abixauta zuen. Bai. Niri krunch askokin, mesedez. Bueno, krunchak txirlak izango ziren, ez? Iten duena gehien krunch gehien. Baina, bueno, holan, gauza askokin. Bai, hori da. Bueno, hemen daukazue, gure, gabonetan, etxean falta ezintan, errezeta. Arrain sopa. Eta Patrizia, Biteli, hemen dauka berorrek. Eskerrik asko, dastatzeko. Oso beroa dagoen, zemat aldiz errezeta denboraldi, batean nolan pixkat? Gutxitan. Gutxi bai. Krema bakarrik, Jose ona. Oso gozua. Bai, benetan gozua. Nik, urtean zehar gutxitan iten dut arrain sopa, naiz? Egitza da gabonetan itzen dara. Gabonetako da, itala zerbait, eta gero. Bai, edozein momentutan indeik ze, jo. Sendo saltzen da nau, Gero sobratzen bakatzu apurtxo bat eraman gote, gaur afaltzeko. Baina, zuria karri dozu, Patri. Ba, ingo aldaketia, gure bozu. Nik zuria da zuk neria. Venga, eta zuriakin zer ez da prestatu behar dozu, Patrizia? Ba, itxoen, ontsi kontakotzut. Aldatu? Nire arrain sopa eta ni ona botatzen gaituzu? Gure arrain sopa. Vale. Gure. A ber, kontatu, Patrizia. Ni bitartean garbitzen jungo naiz, zikindutakoa. Ondo ikusten zaitxut. A ber, lapiko bat diot. Banekin biot, arrain sopia zurian ideie hartuta, baina asko ez be ikusiko zu erreixagoa, ez azkenien, banei tokaten gat errezta laburra itxia. Orduan egikot, arrain sopa bat, ez dakit arrain sopa bat dan, edo dan pasta holan krematxu bat, da arrain sopa orzoarekin eta muskuiuekin. Baina oinarri moduan arrain sopa bat hartzen du. Orduan, bai. Orduan hartuko du. Nola ingo du? Orduan tipula, tomatia eta tomate konzentratua korritxu ingo, zu motelian, gero muskuiuak gehitxu ardo zurixakin eta saldakin lau 5 minutuz, muskuiuak zabaldu arte. Gero muskuiuak atarako ditxugu eta orzua bota. Eta dana zerbizatu perrexia portxe batekin. Osa gauzat, askarra dana eta oinarri bezala hartzen dugula salda, ja, bai, arrai salda bat prestatuta dagoena, aurretik. Berez, bueno, hau itxen badugu, errez da luziago izango da. Baina askarra da, bai. Etxetik ekarri dugunez. Eta arrain salda hori beharren, hemengo likido erabilita inalko zan baita errezeta, bai. Sobratu zaigula arrain sopa pixkatero, hartu, eta beste aukera bat eitea honekin, ez? Nik uste dut arrain sopa sobratzia zai izango dela, Bai, egia esan ez da sobratzen normalean, eta bada, egia da aurrak eta dana jaten duten, sopa bat izaten dana, ez? Orokorrean mundu guztia gustatzen zaiola, egongo dira, noski hor bestaldean egon, ni ez gustatzen, dena bezala, ez? Aurkitu du jendea txokolatea zaiona gustatzen, aurkitu du jendea patata tortilla zaiona gustatzen, aurkitu du jendea ez zaiona gustatzen, ez dakit... Bai, danetari dauz, gustua dauz. Orduan, Guri txikitan egisa da, nire amamateren etxean itxen ginen 25, eta nire amamaterek itxen dau arrai sopanik ezagutza dutenen gozuena. Beti. Amamaterek, baina benetan, Bai, holan izango da. Ez da nire amama dalako, da oso ondoko sinetzen dagoelako. Eta txikitan, gu beti eskatzen ginen, nire nebak eta bisok, beti fideo sopa. Txikisa ginelako eta arrai sopa, aukitzen zaurako, olako txirlak eta hola gauza da. Gauza arraruak. Gauza arraruak, guretako gauza arraruak. Orduan guk eskatzen ginen hori. Eta, gero ja, nausixak bihurtu ginenean. Ja, beste kontu bat egon zan. Beitu, fideo sopa ere bada, zerbait danei gustatzen zaiena normalean. Jo, baiet. Guk, beitu, horre izan du... Hori, Katalunia aldian eta itxen da galet sopa. Galetak di olako pastak... Pasta handiakin. Bai, pasta handiak olan... Borobilska diola, Bai, karakolak edo ematen dabe, eta horrekin itxen da, ustot, 25 zerbitzatzen dabela hori. Eta ustot oinarrixa dela salda bat, oi asko salda bat. Potentea. Bai, azkenean fideo sopa ez, baina, galet sopa be, oinarriz, nik uste berdin izango dela. Fideo sopa guretxean, dena jaten zuten oso ondo, eta hori nik ez da ekirize pasazaio, holan
eskolan esperientzi txarren bat ere izan du, eta oin, etxen ez du, sopa jartzen duanean. Bai, ez da jaten? Jaten du, baina protestan. Bai, Eki esan bitu, alde hortatik txikila kabroia da. Txikilak esaten du ez eta arek ez da jaten. Aitxai atara da. Ez da inori atara da, baina Zenik maialen super ona ikusten dut. Baina eki protestan bada, muturtuta ere bada, dana jaten du. Eta probatu dena, dena, eta aina ekik, da, gaina, zelan dago ekik, eta hiozu. Baina horrela iten duenean be, jan iten da. Epaia da, Eta egiten du beti holan. Eta azkenengo aurkikuntza ikusi duena, holan asko iten duena, eta eskatzen diana, astero da, odolostea. Odolostea gustatu zaizkio, eta aina, lehune asaltzen babitu eta gustatzen zaio, baina ikustean nola iten da, hartu, da bideoak ikusten ditu, hartu, eta txerribo da hartu, hilima holandoa, eta ez da izan, eta odolarekin, Eta gero ez pentsa esaten du, odolarekin, odolarekin, eta... Ondo pentsetagako. Ondo ibiltzea jako eta gustora jaten du, bai. Oso, niri txikitan eta egoten zan, nire lagun batek etxetik eta, bere etxera joten ginean, itxen zaren sopa, baina fideoak esatzen jartzen zaten orako izartxo batzuk. Eta gero nik bueltan amai, eta ama nik nahi dut... Izarrena, eta nire amak. Baina berdina da, hori da pastan formia, gero sopian ez da importa, baina ni berdin jatenik nahi nagoen izarrak. Gu hori aldatu nien da, badao bat letratxoakin dagoen. Gaina da, esan ekologikoa oso ona pasta ez dakiz da, letratxoakin. Lehenengo, hau ez du nahi da, bai, ez bitu, honekin jolastu aldo gueki, venga. A ber, zure izena bilatu behar du. Eta azkenean gu, horri bili behar gara, entretenitzen, moldatzen. Guraso sarienok, kreatibidadi eta. Bueno, kontua da, kalezen... Eta binotzen beste gauzatu miena, eta nire, denizen neban semiak, ez, nire jobak, guztat gau kroketak pila bat. Urdai espiko kroketak. Eta, behin, nire urte betetzien, etorri ziren etxera bazkaltzen, eta inabezen kroketak, hemen txorinen inakuak, dukotzu ETV nahieran, ikusgarri die oso ondo geratzen die. Baina, inotzan, formian ikitxo beti borobila. Borobila, forma emotetzat borobila. Eta, berak jangelan eta jate itxuelako gainera izoskaiukuak, oza, zenere koñatiak eta ez dago itxan kroketak. Orduan jaten dugu beti dienak izostutak. Eta zuzaten, neriak txarra zauzela. Eta nik ez daukie forma kroketana esaten zuzten. Eta nik zela ez daukie forma kroketana. Eta bera zauen itxuta, forma holan karratua edo holan luzenga. Saltzen ditena, oie. Bai. Eta nik esaten nahi, ama unea. Bueno, Patri, niri hori nire alabakin zidan entzaladaki. Bai. Entzalada eskolan oso ondo jaten zuen, da, eta etxekoa ez da. Etxekoa zaetik ez. Eske eskolakoa freskoagoa da. Jai, ama. Hala, arrapasak txiribiton, hori freskoagoa da. Bueno, Patri, hortik esaten dute denbora aurrera hau badoala, zelangoa hemen, zerri mar dugu. Baitu, hemen motel goia ze ondoekan denbora apurtxo bat biou, baina bakizu zein biogun. Hau gorritzen dan bitartian, mosketa bat ingo. Eta itzuliko gara, hau, izango da tomate konzentratua botatzia, eta gero ja hau gorritxuta dauenean, gukero, flashbacka jarriko hemen, baina gehitxuko zau salda muskuiuak eta ardo zurixa. Eta gero muskuiutik kenduko zau oskolak, geratuko gara barruan edaukon gauzakin eta pastakin naztuko. Segitxuen gatoz. Bueno, flashbackin ikusi duzuen bezala, baina atala dugu honek, eta satitxu ditxut, hemen oskola barik, eta batzu politxa geratu dienak, holan zerbitzatuko, holan aukiko holako, oskolda guzti. Badago jente bat, nire lagun batek esan zian, bera paella ikasi zuela txikitan, beti muskuioen oskolakin jaten, eta oitxura hori hartu zuela, eta ja, sardezkarekin izala modatzen. Bere etxean beti paella, beti muskuioekin zala, mojojoiakin, berak esaten mojojoiakin, eta bera horrekin oitxu zala, eta horrekin jarraitzen du, gaur egun dauzkala 40 urtetik gora. Eta oraindik, juten danean tokitara, atatzen baiate paella muskuiu gabe,
ez daki jaten. Ba, orduan, oi asko paella orduan berak ez da jaten. Bai, jaten du, baina berak etxean eskatzen daue bai muskuilua. etxean egiten badu, eta baldin badago juten tokean muskuilua, eta gaina horrek jaten du. Beitu. Bueno, eta txikitan egia da guri joku asko ematen zigula horrek, Itea, muskuiluan oskola, koiara moduan erabili, eta gutxio garbitzeko, gero. Eta hau, garbitzen dozun bitartean, ne garbitzukot, gero perrexia putxo bat bai jarriko. Eta baina, tara koiaria, zenik gure txorienetarrei, aurkeztuko ziet gure, hau ez da arrain sopia besta, baina, gure muskuilu eta orzo sopa. Nik esango nuen itxas sopa. Hori da. Apaindu solan, itxas sopa, ondo geratzen zai, itxas sopa. Oso ondo. Ba... Frauko. Bai. Usaia behintzat oso ona botatzen du. Ni muskuilo bat hartzen dudan, orzo pixka bat. Eta gogoratu, orzoa dela pasta, arroz aleak bezalako pasta mota badala, Ja, bezala, izartxuak, fideuak gurosun beste. Eta honekin izten dugu gaurko txorieneko atala, eta bixer geixo ze ona. Oso ona, bate, zoriona. Eskerrik asko, mutil. Merezi du. Eta... Orduan, ingo baldaketia. Zuk erungo zue hau da nik erungo zue arraizopia? Venga, arri modu. Ontxe ingo. Biararte. Agur.